Xabi Sagardoiren progresioa irugarren gradura oso albiste ona da, hilabeteak itxaroten genera matzan albiste ona, eta espero dezagun beste preso batzuei ere bide berdinetik progresio bera ematea eta irugarren gradura pasadal izatea. Sueko gobernuak adierazi zuen politika penitentziarioa aldatuko zuela, eta aldaketa horren barnean badoa ere bai progresioa albideratzea dagokien presoei. Kasu honetan, badaude hamarnaka preso, zehazki Euskal Preso Politikoen Kolektiboan 34 preso, bigarren graduan daudenak, eta baimenak jasoko balituzkete ondoren hirugarren gradura pasatu ahalko liratezkenak. Baina ikusten ari gara nola espetxetako junta de tratamientoak edota Madrilek berak ukatzen ari dien sistematikoki olako aukera. Baimenak ukatuz eta ondorioz hirugarren gradura pasahal izatea ere ukatuz. Kasu horren adibide argian bada Sebas Etxanizen kasua. Bera Bilabonako espetxean preso dago eta behin da berriz ari zaizkio baimenak ukatzen eta ondoren hirugarren gradua ere ukatzen baimenak ez dituelako jasotzen. Orduan, espero dezagun benetan Xabirekin gertatu den bezala beste preso hoiekin ere bai baimenak ematen hastea eta hirugarren graduak zein ondorengo baldintzapeko askatasuna eskuragarri izatea. Kasu honetan 2019 urtean iristen den erabakia da eta 2003 baino lehenagotik ez genuen olako kasurik ikusten. Zaintza epaitegiak deszentralizatuak zeudenean. Ondoren, lege berria sartu zenean funtzionamenduan, 7/2003 legea zehazki sartu zenean funtzionamenduan, epaitegiak zentralizatu izan ziren Madrileko zaintza epaitegi zentralean, eta ondorioz ez dira orduz geroztik hirugarren gradurik eman. Are gehiago, preso kasi gehienak lehendabiziko graduan mantendu izan dituzte orain bitartean. Azkeneko hilabetea gertan zabaldu da pixka bat leio hori, eta 14 preso bigarren graduan izatetik 34 preso izatera pasa gara. Baina badaude beste asko eta asko pendiente daudenak progresioarekin, eta espero dezagun hauek ere bigarren gradura pasa alizatea eta ondoren urrengo urratsak ere eman alizatea.